Eman botoa Pichuri. Zertan ari da, ez dute zer ikusten. Oso okerrezpanago, morrala egiten ari da. Orduan, egia da? Bai, egia da ba. Banoa etxaldetik. Kokoteraino nago etxaldeko zaindaria izateaz. Baina nora joango zara? Ze egin behar duzu? Ondo merezita dauzkadan oporrak hartu. Eguneroko arazo eta burua uste ez ahazteko eta bat otxoputzez. Ez duzu ba erretiroa hartzeko asmoa izango. Agurtzen zaitudan azkena da, Toni, oroigarri gisa. Beno, Banoa, agur denoi. Zer egingo dugu Moises gabe? Tira, isiltasun pixka bat mesedez! Etxaldeak zaindaria behar duelako bildu gara. Behar dugun zaindari berriak adoretsua izan behar du eta era berean biguna eta zorrotza. Unkitu egiten nauzu, Alicia, baina ez dakit onartu halko dudan. Naiz zutazari neure buruaz baizik. Ez emakumerik ez. Zer esan duzu? Zenbat jokatzen duzu Moisesek bezala ito baietz? Ez dut zalantzarik egiten. Badakit zein den irten bidea. Hauteskunde aske eta demokratikoak antolatuko ditugu eta bakoitzak nahi duenari emango dio botoa. Niri esate baterako. Unetxo bat aurkeztu nahi duenik badago altxa dezala eskua. Zu, Marta? Ez ni neu ez, baina gauza bat proposatu nahi dizuet entzun nahi badidazue. Txantxetan ari zara, ez duzu bat benetan esango. Hoixe baietz, primeran egingo duzu. Hainbeste asola dizu nire arrakastak? Bai? Baina zergatik emango didate niri botoa? Ba, hauteskunde egunean profil egokiena duena izango zarelako. Kirurgia estetikoa zer izena? Ez beste zerbait ez. Nortasun moldatzailea. Zerbait asko zobeaz. Eske eskatu Pichu, egundoko itxura edukiko duzu. Nire eskuetatik pasa ondoren jakina. Tripa daukazu, sudur handiegia eta ipurdia erorita. Baina orain zaren naturaren aberrazio genetikoa aldatu eta Mackenzie etxaldeko zaindari berria bihurtuko zaitut. Ei, jaumina, egundoko txistu hotxa entzuten dut. Ezkerrekoan denean norbait zutaz pentsatzen ari dela esan nahi du. Laster astuko zaie denei, Moises izan denik ere. Bai, maskara da honen ondoren ni izango naiz denen barregarri. Eta nork ordainduko du hau? Nik aurreratu dut dirua. Pixkanaka itzuliko ditazu boterera iristen zarenean. Etxaldeko zaindaria konto beteko ditu Patrikak, ez? Goragalea ematen didazu. Itxaron, aurreragoko zereginik badaukazu eta sentimenduak adierazteko ikasgaia. Nazkarena alegindu gabe ateratzen zait. Hautagaion batek aktore ona izan behar du. Ipinea zerre horpegia. Irribartsua. Benetako egia. Zuri egia. Iona baten duzu. Egin negar. Zure malkuak ikusi nahi ditut. Ez zaizkit ateratzen. Konzentra zaitez. Itxi begiak. Ongi. Ze moduz? Alegintzen da, baina askoz gehiago egin dezake. Oporrak ez dira niretzat eginak. Ikusten nautenean saltoka hasiko dira. Baina zer da hau? Ez da posible. Otxopuz horren eskuetan utzi dute etxaldea, inozoak. Hautesle maiteok, zuen konfiantza baino ez dizuet eskatzen. Nola emango diozue bazuen konfiantza payaso honi? Entzun launak! Moises! Geldi hor, potolo, zure lanpostua berreskuratzeko hauteskundeak irabazi beharko dituzu. Zeren zain zaudete eztabaida antolatzeko? Eztabaida? Ez diozue bazuen botoa otxopuz ez gauzari emango. Eta zu hastak irten kaikua. Kobratu nahi duzu? Ba, kobratuko duzu! Orain bai bagaude hauteskunde kanpainan. Beti babestu ditudan ideiak dira. Egin gogoeta, ez dutzi ziria sartzen. Nork irabaziko du? Eman botoa Pichuri! Eman botoa Pichuri! Eman botoa niri, Alberto, ala Moises! Alberto, ala Moises! Ez idiot gaitz egin Moisesi. Moises ala Alberto.
Kitxo, bukatu da Ireki bozketa! horrezontzia, Platon. Nork irabazikote du nik ez dut bozkatu, eta zuk? Nik ere ez dut bozkatu. Neuk ere ez. Inork ez aldu bozkatu. 3 boto daude. Guk irabazi dugu! Oraindik ez jo, kukurruku. 3 boto, nirea, zurea eta Moisesena! Aurreneko botoa, Albertoren aldekoa. Bigarrena, Moisesen aldekoa. Irabazita daukagu! Eta hirugarrena eta azkena, Guretzat, jakina! Moisesentzat! Iruzurra! Inor ez dadila mugitu! Ez dago tramparik, Xatur. Neuk ere Moisesi eman diot. Zer? Traitorea! Eutxia akabatu egingo dut eta bestela! Ez dut atsegin bizimodu hau. Gainera, nor egokiagoa totolo ordezteko bera baino. Baina pitxu, eta boterea zer? Eguraldi zoragarria egiten du, beraz beste baterako utzi beharko dugu. Garria daba. Ez da inbesterako ere. Mundu ez da horregatik eratuko. Badakit, Alberto, baina lanpostu finkoa zen eta ezkondu egingo ginen. Ah, bai, ezkondu. Penagarria da oso. Eta bukatzeko lagun maiteok, deitoragarria da zuei jakinarazi beharra, egungo egoeran etorkizuna ez dela batere pozgarria. Baina ez zaituztet behar baino gehiago kezkatu nahi, zeren egoera aztertu ondoren, berregituratze proiektu bat landu dut eta ziur nago! Erreparorik gabe onartuko duzuela. Lagun maiteok, zuen laguntza eskuzabalarekin eta nire begirada zorrotzarekin, etxaldea jolas leku bihurtuko dugu. Erakargarriak egongo dira, dirua irabaziko dugu, hitzetan, jolas parkea. Zer, jolas parkea? Hementxe daukat, Mackenzie jolas parkea. Baina... Dotorea, ez da gau osoa eman dut diseinatzen. Ez dut ondo ulertu guk honetan guztian eskuartzearen Ez Moises. duzula ulertu, oraintxe ulertuko duzu. Zatozte, bere hasiko gara. Egun ona izan dezazula, Sator jauna. Niri koipekeriarik ez, jauna! Emaztea eta biok ez gaude presure proiektua! Zer iruditzen zaizu? Tira, ukitu batzuen premia badaukate, baina orokorrean ongi, oinarrizkoa ulertu duzuela uste dut. Esaten ari nintzaizun bezala, xixari eta biok! Zatozte ikustera, hona hemen zuentzat prestatu dudan zirriborroa. Zeinen soineko zoragarria. Errauskinaren papera nahiago baduzue. Hona hemen kalabazaren marrazkia ere, eta tiratuko diotenak. Satorrak izango dira, jakina, baina alferrik zabiltza, jauna! Ez dut inolaz ere bufoikeria hau onartuko! Bide batez, turistentzako komunak zure satorzuloaren gainean egiteko asmoa daukadala jakinarazten dizu. Zer? Nire satorzuloaren gainean? Ai! Zer egin duela? Banoa ikustera! Ei, pitxu! Entzun, totoloak zera! Zer da? Bere kasa hartu da. Orgoian! Itzela da. Turistentzako hegaldi panoramikoak antolatuko ditugu. Ez nik! Lasai horrengatik, Alberto. Zuk ere parte hartuko duzuta proiektuan. Begira, hauxe da planoa. Otxoputzaren basoko bira. Turista mordoa erakarriko du, izugarri gozatuko dute. Begira, hor dago! Bota! Ederra datorkigu ba? Zerbait egiten espadugu, turista ipurtandi mordoakin badituko gaitu. Frigituk iratze zitoko dituzte bazter guztiak. Eta gauero su artifizialak edukiko ditugu. Ez diogu utzi behar. Bai, galarazi egin behar diogu. Tira ba, labur bilduz. Sartu horra eta egin mamuarena. Prestat zaudete besteok. Bai! Oi! Poliki, den ondatuko duzu! Bai, ez ba! Behot deizula, pitxu! Ez deitzeko pitxu! Aurrerantzean deitu Frankenstein. Tira, proba dezagun zaldiko maldikoa. Primeran David! Ez inobeto! Mundiala da! Oi!
Liraina zaude, Totolo? Zer? Nok hitz egin du? Ez asmatu. Otxoko zuzera! Zatoz, zatoz ona! Izorrai! Geratu! Gerazazu entramankulu hau agudo! Jaitsi egin nahi duzu, Totolo? Bai, geratu, jaitsi egin nahi dut! Agintzen didazu uko egingo diozula zure jolasparkearen proiektuari? Bai, agintzen dizut, mesedez geratu Eta ez duzula tramankulu hau! egingo komunik nire satorzuloaren gainean? Bai, hitza ematen dizut, baina geratu hau zora biatzen ari naiz! Zorionak! Nire hitza eman diet. Enien eman behar, baina zer egin behar nuen nengoen egoeran. Inozo pare horrek pikutara bidali du egundoko dirutza irabazi behar genuen proiektua. Azeriak baino okerragoak dira. Azeriak? Hori da, azeriak. Jakina ba, aurkitu dut irten bidea. Eta, zer da? Ez daukat arrastorik ere. Hurbil zaitezte. Eiza une batetik bestera hasiko da. Mil esker. Ara, Totolori bere ideia itzeletako bat otu zaio. Azeria iza antolazea bururatu zaio orain. Ze? Hemen ez da inoiz azeririk egon. Ez? Ikustekoa izango da. Sorte ona opa dizuet denoi. Mackenzie etxaldeko azeri urdin bitxi eta malzuraren eiza, zuen bizi osoan ezagutu duzuen eizaldi txundigarriena izango da. Tori, sorte hon, pitxu. Zergatik diozu hori? Ah!